Etorrik astolako ikasle hoia, ez? Ze oroitzapen pentsatzen dut eta ukiko dituzula dixente, ez? Bai, eta, bueno, batez ere garrantzitsuenak, harremanak, ez? Gaur egun orain dikan mantentzei duan harremanak, hemen ikastola hortan ezagutu dituela, eta, bueno, ilusio handia egitet, nire gaur egungo lagunak duela 20 urte ezagutu dituela. Abestia egiteko orea, ez? Izan duzu, zein nolakoa izan den pixkat esperientzia, nolatan iritsi zen aukera eta nola jundan? Ba, proposatu ziatenean, kriston ilusio egin zian, eta, bueno, orduan hasi nintzen pixka pentsatzen, eta burura etorri zitzaizkida nola melodiak, zian pixka soletan bere influentzia handia du kantak, eta bide lapurrak, eta horako taldeena. Eta, bueno, kantua sortzera nentorrela, gauza horien ezkan burutan ez, sokak, eta, bueno, nahiko pozik gatu nahi, maitzarekin. Urte urlenean zertan gehiago parte hartzeko batean, bazkaria ere izango da ekainan, ez? Bazkaltzea gatoz, gure belaunaldiko hainbat, eta apolita da ere, aspaldik usituzuna aurpegiak, berriro ikustea, eta, bueno, segura eski festa apolita izango da.